8 disko grabatu ostean, hastapeneko euskarrira bueltatu da Sarama euskal rock taldea bere azken diskoarekin. Sinestezina du izenburua 3 abestiko single EP honek. Merkatuaren egoerak behartuta singlearen filosofiara itzuli nahi izan du talde santurtziarrak eta Roberto Mosok aurreratu duenez, edizio txiki eta ugariak kaleratuz joango dira hemendik aurrera ere. Zerbait berri ateratzeko orduan planteatu ginen, ze egin, ez? Igual errezagoa da zerbait, pizkanaka gauzak ateratzia oso luzeak izan barik, merkea, diruari dagokionez, deskargatzeko erraz. Diskaren muinean bertsio cover bat, remake bat eta tribute bat aurki daitezke. Sinestezina abestia 1988ko ibilaldirako Urrestieta Konexion taldeak egin zuen eta oraingoan Sarama taldeak jatorrizko testua erantzi dio. Abestia hasieratik horrelakoa zara, ez? Osea, oraintxe bertan atzeratzen duguna hasieran horrelakoa da eta gure agurraren kontzertua berri ikusten baduzue DVD-en dagoen bezala konturatuko zarete, abestia jadanik hor dagoela, ezta? Egin duguna da moldatzea nolabait gaurko erara. Bring a Little Lovik abestia banda eta young musikari ezagunaren coverra da. Eta Jonian Jonikaz abestia kasabesleariari eskainitako disko bilduma batean argitaratu zuten hain zuzen. Eta bueltatuta Saramaren hastapenetara ikusi behar da Saramaren lehen biziko 2 diskoak 2 single izan zirela eta single horiek izan zirela trampolin bat gero jauzi egiteko disko osora. Rock and rolla 3 ikuspuntu desberdinetatik aztertu nahi izan du Saramak diska honen bidez eta oraindik salatzeko gaiak, konposatzeko eta elkarrekin dibertitzeko gogoak dituztela gogorarazi nahi izan dute. Bideoklipa grabatzen ari direla aurreratu dute, baina pantailan ikusteaz gain zuzenean ikusteko aukera izango dugu maiatzaren 26an Portugaleten ospatuko den ibilaldian.